Bihar oreina pelikula estreinatuko da zinemetan, baina dagoeneko zinemaldian estreinatu eginda. Gaur saloan egingo dute aurkezpena, Patxi Bizkert aktoreak egingo du, beraz, arratsaldeon eta ongetorri, Patxi. Arratsaldeon. Zer modu zaude? Oso ongi, pixkat urduri bakizu egun hauetan, hainbeste entrevista eta hainbeste gauz, entzai gehiago gustatzen, baina egin beharreko zer da eta egin behar. Bai, gainera, egindako lanaren azkenean ez, ba, hor ikustarazi behar da edo hor erreflexatzen, islatzen da, ez? Noski, noski. Nola paret esaten dana, ez, gu produktua egin, eta gero produktua ere, saldu inber da pixkat, ez? Jendeari azaldu, zerretik egan jun behar dut zinera ikustea, eta beren merituak edo, kutsien ez azaldu. Beno, momentu zinemaldian, zenolako erantzuna jaso duzue? Ba, egile zen oso ona izan da, harrera oso ona, zala zehon topea ino. Diagoizeko behatzetan bota zuten beste eman sesio bat, gure ere beterik gontzen, topera ino ere. Eta irteeran, jende bat zuten itzik data aukera izan nuen, eta oso gustora hartu zuten, osea, asko unkitzen duela pelikulak, oso maitagarri egiten diela pertsonaiak, eta gio lekuak ere lokalizazioak, eta oso atseginak, eta baita banda sonora, eta, bueno, jendeak, orain goz minipin ez ditu ezer txarrik izan, hori ikuslegai begira. Eta kritiko batzuk inere, adibidez kritike batzuk azaldu die, bai Diario Basko, bai Gara, baita gio blogero batzutan, orzu zeu edo hor ere irakuri izan ditu kritikak, eta kritika daletik ere, jarrera ona, orain goz minipin, orain arte izte dienak, eta oso posik gaude, zertein nolapait, orain arteko erantzuna ona izan da. Ona izan da, bai jendaldetik, zertein izatea izutera bezala, entzatea guziak bukatu ire, eta gio periodisten aldetik ere, orain arteko gauzak izan dituztenak oso onak izan dira. Balorazio politiak egin dituzten. Ongi, ongi. Eta bihar publiko guztira zabalduko da zinemetan. Bai, bihar ja esenatzen da Euskal Herri osoan, gero Euskal Herritik kanpo ere, Madrid, Barcelona, Bigo, Koruña eta hiri nagusietan, esanatzen da, uste dute azaltzen gerala, 35 lekutan gutxienez. Eta zer da ikusentzuleek aurkituko dutena, pelikula horretan? Pues ikusentzuleek aurkituko dute, pelikula, nore, esango nuke, esan genezake pelikula humilea edo txikia dela, pelikula txikia, baina nik, horretaz dut gehiagik sinisten, osea, ez da Hollywoodko produktu hitoko bat, efespezializu garria duzkana, ez dakit zer, eta ez da, ez da holako pelikula txiki bat, esango duke, txikia, baina horrek ez du esan nahi hundi ez denik pelikula, pelikula bezala. Kontatzen duen gauza, pixka nora di joan, esan genezake, hau, ibai pelikula bat dela, ibai filma bat bezala ikusiko genuke. Zertik, ibaiaren... Ibilbidea, ja? Ibaiaren ibilera egiten duen olapai pelikulak, ez? Ibaian kokatua dago, horia ibaiaren bukaera hortan, agina gaur zur ingurutikan itxasa hartu arte, leku hori, padura ero deitzen diogun leku hori, eta hor, badie, nolapait, hor lotzen da geografi oso ezberdina, ez? Adibidez, irtetzen gara Donostiken, Donosti bertan daukago, eta Donostiken 5 minutu aia sartzen zara adibidez, leku, oso zaldatzen den leku batera, ez? Adibidez, hor ikusten ditugu periferian dut zen, zera, langileen, bueno, poligonoak, une industrialak eta... Osea, une industrialak, herrizka txikik, jopadura, herrizka txiki horietan ere, adibidez, izango genuke gaur periferia bihurtu dienez, ez die garaibateko gizakiak edo ikusiko. Hori ere aldatu inda. Petxak genezake adibidez, aginak edo zuru eta inguruitako lekuetan, belaunaldiz, bertan bizitutako jendie ikusi aurkituko dugula. Baina gaur egun hori ere aldatzen ari da. Orduan, horren isla ere bada, pelikulan azaltzen den pertsonai bat, Jalil,
da etorkin bat Saharatik etorri ja, honea. Baina, pelikunan ikusten dugun bezala ere, nola oraindik antxipaiz dugun zeharo aldatu ez. Zeren oraindik, nahiz eta Jalil euskalduna izan, hemen hasi da txiki-txikitatik hasi da hemen, Euskal Herrian euskara ondo egiten du, euskalduna da bera, baina bertako jendiak bere gana juten dianean hitz egitea, beti erdera egiten diote. Ez dut, ez zaien buruan zartzen, Sahara batek adibidez euskara ezin dezakela, ez? Osea, hori ere kontraste polita da, ez? Orduan etorkin horien bizimodutaz ere ikusten dugu isla da, pertsonai hori. Gero, pelikula dago kokatua, eta batez ere etxe bat, dago zentro bezala, bi anaien etxea da, baina etxeak dirudi, noski, bi anaien etxea dela, etxe bat bakarra da, baina bi mundu kontra jarriak ikusten dira etxean bertan, ez? Alde batetik etxea apaindua dago, txukun dago, eta beste aldea berriz, zeharo zahartua eta abandonaturik bezala, ez? Horien, bi anai horien metafora izan inbali bezala, ez? Bi anai horiek, edi hitz egiten aspaldio, eta etxearen reflejatzen du hori, ez mundu hori. Eta zein da zure pertsonaia? Nire pertsonaia da Jose Ramon du izena, eta da, esango genuke, ni nahiz beste bertako, beste animali bat izango behar behar izela. Nire nire izan animali autoktonoa, ez? Bertako gizaki bezala autoktonoa. Baina gizakia izanik animali pixkatere ba naiz, nola baita ez? Nire animalin atzatik ibiltzen naiz, tazion ibiltzen izan ezela. Hemen tazion izaten zen batez ere jateko edo larrua saltzeko. Hemen personaia da taxidermista, taxidermia egiten du. Eta gehiore anguletan ibiltzen da eta orduan angulak kontrabando bezala edo saltzeko. Baina badu personaia honek ere animalin antza hori ez, eta hori nabari ikusten da, nola markatzen duen territorioa lurra, nola inguruena, nola markatzen duen animali bezala pixe eginez. Horren, pelikulan erratan ere ikusten da pixkat, gizakiek izanik ere, animalik ere bagehar. Horren, nola markatzen dugun pixaz gure lurralde hori ez. Eta gauza bere egiten du baita basozainak ere, nora bai pixe egiten du, hau da, nire lekua, nire territorioa dau, nire lurraldea eta nire marka jartzen dut hemen. Horren, hori kuriosua da, ez. Orduan, naturaren presentzia handia da? Natura da oso pelikula, oso presente natura. Marisma hori, padura hori, gainera, hortikan pasatzen den jende gehiena, noski karretera zitzen dute hori, ibaian ibiltzen dira, minio bertan, arrantzan edo ibiltzen den jendia, edo adibidez, kirolzaleak ere bai, gaur egun kaiaka eta horren ibiltzen dira entrenatzen, eta horre meruak, adibidez, hortikan ibiltzen dira, arraunariak, baina gehien bat, padura ezagutzen dugu, kotxe zibiliz, karreteratikan, edo trenean, trenbidetikan, basoaz trenean. Baina, pelikulan azaltzen da, paduraren barnealde hori. Eta barnealde hori, seguroski, bertako biztanleek ere, ez dut ezagutuko. Seguroski, lehenengo aldiz, pelikulari esker, ikusiko dute, barrualdeko, paduraren barrualde hori nolakoa denez. Eta hain zora garria da. Eta alako paisaiak eta belainoak ine eta da oso atsegin egiten den irudiek. Hortuan, argazkia nabarmentzekoa izango da. Bai, argazkia oso ona da, oso argazki berezia du. Hor, ura egiten duen ispilitzu hori, nola reflejatzen dien animalik eta gu ere. Erratzen gara bertan, izango ditzake ispilua bezala, paduraren ispilua. Eta hori oso ondo erretatu dago, Javier Bilbao, izan da argazki zuzendaria, azkeneko goi izan dugu, handiari esker, eta lana bikaina egin du benetan. Naturaren gaiara bueltatuz, ere izen buruan bertan antzematen da zenolako garrantzia duen, ez? Horreina, bai. Horreina, hor ikusten dugu pelikunan, horreina, bere begiek, dena ikusten du, paduran gertatzen den gauz guztia, bere begietatik pasatzen da, behar ikusten du guztia.
Eta... Hor esaten da momentu batean, bueno, ez, gidoian esaten da, igual pelikulan ez da esaten, baina esaten zen gidoian, oreinaren begiek dena ikusten dute. Eta hori, gidoia aipatu duzu, ze momentutan hasi zen pelikularen prestaketa, noiz izan zenuen gidoia zure eskuetan? Pues nik uste dut nire eskuetan izan nuela gidoia, hasi ginen grabaketan ba, irailan, hasi ginen iazko irailan, eta izan nuen, ba, zekik, hiru bat hilabete lehenago, ozea, da, berri aldea, tarte hortan eguiko nuen ja gidoia nire esku. Egia esan, etxe bat erostea jo nintzen izak ondoara. Hemen etxea bilatzen nahi nintzen, nire familiako, eta area jo nintzen ean, etxe bat ikustea, turrila zen. Eta han aurkitu nuen, produktoraren, ekoizetxearen zuzendaria dana, Marian, hemen Iruñekoa da bera, Marian Fernandez. Eta kasualitatea bere gizonekin, Asier Altunarekin. Marianeren gurasoan etxea zan, saltzen zana. Eta area junta, bueno, etxea gustatu zitzaigun, baina etzen gure patrekan, gure patrekan goxeseakin, izin iritsi etxea erostea. Baina, hauek topa inan, eta koño, kasualitatea, aspaldioz ginen ikusi, ez ginen nik demora asko pasatu dute Galizen, behizitzen, amairu urtero endu naiz Galizen, aurretik endu naiz Kanaritan, eta, bueno, urte asko nara eman Euskal Herritik kanpo. Eta horren ez egiten nintaz, eta, bueno, kasualitatea, han aurkitu, ditu izak ondoan da. Aizela pelikula da prestatzen eta bazutela nerekin hitz egiteko gogoa zerti. Ni ikusten dutela bazutela gogoan ekin lan egiteko, eta ez dakit zer, eta orduan handikan aste batzuta, bi edo hiru astea ditu ziaten, pasaian daukate ekoizletxea eta area saltzeko, eta orduan aurkeztu ziaten, Koldo Armando zan zehon, eta aurkeztu ziaten, eta egun hortan bertan, ja jaso nuen gidoia. Jo hitz egiten eta aurrea demo pasaz, Koldok beti danik izan omen du, Jose Ramonen papere egiteko, ni nintzela aktorea, ez? Beti danik, ja idazten zuenetik, pentsatu zula, Patxi Bizkerna izula paper horretarako. Batez ere, berak, bueno, umea zan, zehango zituen zagea, eta behatzi hamar urtea edo, tasio esenatu zan ean, uste dut, zeskala, behatzi hamar urtea. Tasio esenatu zan ean. Eta asko gustatu zion oski, atmosfera hori, personai hori, eta Jose Ramonek ebe badu, tasion gauz batzuk, furtigua da, hor da beti familia aurre ateatzeko aleginetan, eta natura guztatzei jo, eta badu alako lotura bat, badu beste joku ere, guardaki, maso zainaki, eta horren beti izan dula buruan hoxe, idazteko, gidoi idaztekoan, Patxi Bizkerna izan behar zuela personaia, eta nio, soposik eta arro baina. Jo ba. Eta horra ziginen, lan pixkatea iken, gidoiarekin, entzailo batzuk, rodajerako faltazienean aste pare bat edo, ja rodaje, ezea, entzailo batzuk ingin ditun, lekuan bertan ere bai, zatek Jalil adibidez, aktore nagusia da pelikulan, eta pixua gehienan bere gain dago, eta orduan bere lehen pelikula ere zan, eta orduan, bueno da, izan da, eta orduan, ba, pixka, personaia nola paize elaboratzen edo pixkan gure laguntzakin, eta bueno, hori guzti egiteko ondo datorkio beti entzaiuak, eta gure zakore bai, oso hori izaten die entzaiuak. Beti rodajea juna horretik an, entzaiatzen baduzu, zuzendariak zenolako pauta jartzen dizun, hori guzti ja bere ganatu aurretik an, rodajea iritsi aurretik. Orduan elkarlan ona izan da. Elkaro na oso politio, oso politio eta ona. Eta emaitza ikusiz, horri ikusten da ez, beharrezkoa izaten dela ere bai. Bueno, hau ez da Koldo Armando zen lehendabiziko proiektua, baina bai sartu dela zuzendari berrien saian. Bai. Bai, eta hori, azkenean guztientza eta berazgarria izan da, ez, elkarlan ona, eta... Bai.
Eta, bueno, argazkilaritzaren kontura bueltatu zere hori ba handiaren, bueno, berbera delako eta euskarazko zinema, zineak bultzada handia izaten ari du azken bola da honetan. Ba, egin esan azkeneko urte hauetan, ja lestaki loreak eta segarraia, bueno, igual Aupa Etxebestekin eta bueno, badia hor pelikula batzuk belaunaldi baten, berri baten transizio bezala, ez? Ostea, horaz, hasi joan ja hamabi urte edo, zuzendari belaunaldi berri bat, lanean, eta egia da oso pelikula oso onak egin dituztela, azken urteotan modan dago euskal zinema, eh? Modan dago, eta ez dira, hola, pelikula espektakularra oitakoak, adibidez hori konpresia errexia saltzeko, baina izugarrizko jarrera hona izan dut eta kilan ere, bai Loreak, bai Amama, Oskarretara juntzian, arean iritsi zen, handiare hori bili da, eta Arria edo, badia horako pelikula nolabait, belaunaldi berri honen irudi bezala hartu dezakegunak, eta markatzen dutenak, transizio bat, lehenko larogiko hamarkadako zinegilekin eta horrengo zinegileak hor, belaunaldi berri bat sartu da, guain berrogeita hamar, hori berrogeita bost urte tarte hortan dabiltzenak, eta oso zine interesantiak egiten ari direnak. Azken urteotan ikusi ditugun tituluak, gainak nahi asko gustatzen zen beste gauza bat. Eitzen dute zinea, benetazko zinea, nahi zututena. Ezken zineak kontatu behar ditu historiak batez ere begiradakin. Irudiak kontatzen dute historia. Aktoren begiek, aktoren keinuak, hitzak ere laguntzen dizu noski. Minio, ez da bakarrik hitzez kontatzen dien historiak kontatzen. Hemen Basko esaten dugu bezala, euskaldunok nahiko parkoa geha. Hitz egitearakoan eta horrela, hitz gutxikoa geha. Baina gauz asko adierazen dugu pelikulan hitz gutxi erabiliz. Gauz asko eta orainan hori gertatzen da, nabari da. Hitz gutxikin zenbat gauz, ze sentsibilia den munduak, ezberdinak, ze diversitatea nolakoa den gure ingurunean. Hori guztia kontatzen da irudiekin batez, gehien bat irudiekin. Oso gauz gutxi, gauz batzun matizatzeko, edo horrela zeu zer esaten dugu noski pelikulan. Baina, esaten dena, baina asko zen pedazut, esaten dela, esan gabe. Osea, isiluneak, gehiago igual esaten dute, hitzak baina, pelikula honetan. Eta hori da, nizuta dutena da, zinearen esentzia. Ezke, zinea hori da, zinea iruditan kontatu behar da histori bat. Zinea horrela jaio zen, hitzik gabe, irudiak kontatzen zuten guztia. Eta gaur egun, 120 urte behan dugu, zinea jaiota behan dugu, zine horreri bueltatzea oso importantia iruditzen zait. Eta ez hainbeste efektu espezialak ez dakit zer, eta naskatuta eta zantzea azkenean zinea. Bueno, zuzen nirea neizkuten zinea, pelikula horiek guztia. Ez gaitzeit interesatzen bat ere. Ez diate ez zerre kontatzen. Eta nire ditut historiak xumeak edo, zentzilaz. Gizakien gertatzen zaiona hemen, Ego Amerikan, Afrikan, eosin lekutan. Eta hori egiz kontatu, eta irudiaz kontatu. Hori da zinean erotzen. Horban, zinean esentzia nola bait, horreinan ikusten dugu. Horreinan, eta ez nizetu da, Amama, Loreak, Handia, osea, pelikula hauetan ikusten dugu, hori zehazke. Eta zure ibilbide luzean, nabaritu alduzu ere zinema egiteko aldaketa hori, ez bakarrik ja ikusten dituzun pelikuletan, karteleretan agertzen direnak, baizik eta zuri tokatu zaizunarekin, esperientziekin. Ba, adibidez, inuen Akelarre. Bai. Gare, irugarren pelikula izan zen Akelarre. Eta, ni, Pedro Alea zuzendaria, nik esango nuke, gaurko belaunaldi honekin konparatuko banu, esango nuke dela del cine viejo, del cine klasiko viejo, beste mentalitate bat. Adibidez, zeuekan eta borruka pranko eukik genuen ez, nerea botxak egin,
Nire abotza ez zion gustatzen zertizaren zian, kenez boz de galan. Eta ze galan eta ze hostia. Historia, akelarre kontatzen egitu gehi, akelarre. Amala hua ez, amasei garren bendean sortutako histori bat hor arrizko baiaren. Eta igainak ezaten, unai pertsonai hori, galan bezeak, ikusi nahi dek, galai bat, galan bat, zer de, kari geran eta horiek bezala, ez. Hori dek erko umesin bila. Analfabete izango dek, hori dek koketua. Olako bat, ez dek galan bat, dek pertsonai bat. Sartu dek pertsonaian, barnean. Eta ez da, ezken no tine bode galan. No tine bode galan. Eta zer dek bode galan zer da, bode galan. Impostatu ez dek zer, toloko. Ba, kutxek izatekin dugu, gura botxakin. Eta hor duan, azkenean intzean, gutxien gustatzen zaidana, izango litzake hori. Nik, personaiai, bizia eman, eta gero, momentu batean, nahi agotxaken du. Eta beste batena jarri. Nahi zat hori da, traizioa izugarria. Izugarria, traizio bada hori. Ni nahi gizan bat, gorpuzte dut, unai hori, eta unai hori ditu, nire bihotza, nire burua, nire hanka, nire dena ditu, eta nire abotxa ere behar du. Baina, kendu ziaten nire abotxa, porque no tenia bode galan. Horban, zinegile horiek geratu dira oso atzean ja. Osea, adibidez, suertia daukagu, gaur horrein zinea eiken jarritzen dugunok, suertia daukagu, adibidez, belaunaldi hori bastertu dela, eta belaunaldi berri bat, sortu dela Euskal Herrian, eta gainea ona, gauzasko kontatzeke dauzkate, ondo kontatzen dituzte gauzak, ikusten dugun bezala, emaitzetan ikusten da, ondo kontatzen dituzte gauzak, eta hori behar dugu. Eta ez hain beste zine zarra hori, hori ez dugu nahi. Edo zine efektista, efekt espezialak ez dugu, hain beste efektu ginez. Bestelako pelikulak behar ditugu. Pasadizo hori, hori, larogeiko hamarkadan eman zen, larogeita batean hasi zinelako. Ze momentutan erabaki zenuen ni mundu honen parte izan nahi dut? Pentsatu, izango zala gutxi gara bera, tasioaren emaitzak ikusi ondoren edo tarte hortan, zertik. Ni larogeita batan zegoiako ieza inuen ean, bueno, inuen pelikula hori anedota bat ezera, zertik nahi tokatu zitzaian, nire bizitzan gertaera horien partai izatea. Baina handikan kanpo nire burutik inoiz pasa, aktuari izatea, pelikuletan lali ikiak, inoiz nire burutik pasa. Eta handik bi urtea, ba, deitu zian berriz Koite Berberak, Segoviako iese intzuen Koite Berberak Angel Amigok, deitu zian beste proiektu baterako, Albaniaren konkistarako. Eta hor duan, nik bizitzen izan hor duan Arabako Lautadan, eta granja txiki banokan, oiuk eta konejukin tarrela. Eta oiuk eta konejuk egunero, mefartzaile jaten eta jaten, eta kaiola garrutu, badute bere lana, egunero, eta izin nuen hori utzi. Esan zian, bero, venga, animatek, ondo pasatuko zurro da jean, eta gizerta. Ba, esan nion baiet, baina hor duan, bilatu berzan du nun, norbait, granja zaintzeko, zertin nini joan hor bardeetara, Albania konkistatzea eta. Eta hor duan, anaia, zehon parun, Eibarren, langa bizia zehon, anaia, nire ondori ondotitzen datorren anaia. Josiabel, eta zan nioni, nahideak etorri granjara, beha Eibarren azila, beti beha Eibarren urbanita, eta nahideak, eta zehon, oze, nada, de konejo, gallinas, que hostia, zello de eso, eta. Ike maio jaten ehaten garbitxuk gaiolak, eta ingutien eragik garrotza jaso, eta joan saldu, eta bagen dituen jara lekuak saltzeko eta horrelak ganeizeiak eta horrelako. Eran behar noiz behinka arrautzak eta konehu gorea eta kitxe eta kobra eta horrekin bizi. Azkenean etorri izan, eta ala karanjan jarritu zuen, eta nik gulintzen, Albania konkistatzea. Eta Albania konkistatzen ginela, deitu zian Pedro Leak, deitu zian akelarre ditego. Egin zian kastin bat eta nahi nindula unaien paper hori egiteko.
Eta, bueno, bai ez ezan ian. Azki, ja, hor, sartetan nintzen, eta granja, ja, kopundu nuen, granja nara zuen, nahiarekin, eta bai ez ezan ian. Akela rebukatu horretik an, eta hori izan, Montxoaren historia, eta asio. Eta, ja, pasau zen, bat guzti, bat eta bestekin, urte bere eta piku, ja, zara manan nahi, akan granja, eta ja, eta hasi bukatu nuen ian, ezan, ja, hori ez dio, berri langabezira biharikoa nahi, ja, ez? Ja, hangeatu beharko. Eta hor duan, ja, erabaki nun, nola jain itxun, el Tasio laugarren pelikula zen, eta gaina Tasio jarrera hundi izan zuen. Hor duan, ja, pentsatzen nun, ja, zeurozki, hau izango da, nire bizimot duan, medik aurrean. Eta hor duan, erabakia, hor tarte hortan hartu, nire bat zer izango zen hori, eta tastion ondori joa ikusitak edo. Ja, esan dut zian pas. Ja, nahi ega guztua dago, gran jertxuak egin, gantzaldu ondoan, eta pues, nik, a ber, nire bizitza ateratzeko ematen didan, lan berri honek, eta, bueno, atrankasi barrankaz, hori bilikea, eta guain arte, zer, atrankasi barrankaz, eta nik, hori nik, tarte horietan, izan ditut urteak berriz fabrikara joan izena, edo eraikuntzan lan egin dutena, oza, denetik egon da. Eta Galizera jo nintzen ean ere, han zagarrotegi bat montatu nuen, Galizian Ribeira Sakramenta. Piska denetik egin behar, tartean, lanbidean ondatik bizitzeko oso gutxik dute albena, estatu mailan, egon godi ez dakit, asko jota, berroi eta bara aktore, egon godi, honetaz bakarra erdiko, beste guztiak, eta mindiak aktore gaude, beste guztiak zeho zertan, beti bilatu behar dugu lana. Bai, azkenean proiektuka lan egitea, ez? Bai, proiektu, handez behinka saltzen die, baina zu proiektu bat ditu duzu, ba, proiektu horretak horrek ematen dizu lana, igual, pues, bila beterako edo bat dizu lana. Baina beste hamar hilabetan ere, bizi behar da, eta gastoak, eta nik orain hiru ume dauzkat, Nire berrogeita mar urte arte, ez nuen semik, mina berrogeita mar urtekin hasen ditzen semik izaten eta hiru dauzkat. Berrogeita marreti, berrogeita emeretzira, hiru initun. Eta horiek mantendu eta bada. Lana. Eta zer ikasi duzu urte guzti hauetan, mundu honetan? Pues, ez dakit, denetik pixka, ez dakit. Beti ikasten dugu, gaina nire autodidate izan ez beti gehien batian, nik nire ikasketak ama bosta marzei urtekin bukatu nituen, formazio profesionala higiena bigarren arte inuen, formazio profesionala, eta gio ja ikasketak gutzi nituen, eta beti izan da lana, horren nahik autodidata naiz, eta beti ikasten dugu. Erretan den bezala, egunero da zozer ikasten dena, eta zaiatu naiz egunero zozer ikasten. Eta hor gabiltza, bai, gauza asko ikasi ditugu, evoluzionatu ga, persona bezala, denetik, ozea, zen eukitzea ere horrek ere aldaketa izukarri ekartzen dizu bizitza, bizimodura, ez? Lehen bakarrik nintzen, ez nuen responsabilitateik, baina irume daude hor, hor mundu, horrek guzti, pues, nola pai gutxiko dugu gora bera, minuatzen aldatzen dizu bizila eta petxakerak eta gaur guztik, bai. Telefonua, ira. Eta azkenengo pelikulari dagokionez, ze nolako zeintzuk izan dira, ze ekarpen egin dizu pelikula honek? Berriz ez dakit, nolapait, lehen pelikula da, importantea, bueltan egiten dut berriz Euskal Herrien, ez? Zertik izatu ditut, azkeneko laro gehieta ez da gize urtetan, egin goen nuen azkeneko pelikula, laro gehieta mar inguru hortan edo, Silenzio Roto 2000-ak urtut izan zela, eta Silenzio Roto eskeroztik, ez nix, gogoratzen, hemen Euskal Herrian pelikula egin dutenik. Bueno, labur mitrai batzuk, ez, lehenako, dira ere. Ez, ez. Pelikulak, desde, hoxe, 2000 ingurutik an, edo, Silenzio Roto eskioz du, ez du grabatu hemen. Grabatu itxut, Galizian egola, edo, Kanaritan nintzela, edo horrela.
Euskal Herria bueltatzea suposatu du oreinekin hastea, oreina pelikularekin. Eta gainera suposatu du pelikula eder batekin bueltatzea, pelikula eder batekin. Zertik benetan pelikula ederra da. Pelikula honek mugitzen ditu, barne guztiak mugitzen ditu. Preste hon, esaten denari eta ikusten denari batez ere, pelikulan ikusten denari. Eta horrek, gauza asko mugitzen ditu barnean, ez? Orduan, importantea da horrela bueltatzea, pelikula eder batekin bueltatzea, zertik horre zeuro eski, ate asko zahonduko nago, berri lanian azteko, hemen Euskal Herrian. Zertik ez da dizbiu, banen, azken egoko emez sortzi urtetan, amazazpi urtetan lanik egin Euskal Herrian. Eta euskaraz egiteak ere unkitu egin ahal? Bai, bai, niretzako importantea da euskaraz egitea. Ni pentsatzen dut gainea, hobeto murgiltzen izela zinean euskaraz erderaz baino. Erderaz, igual gehiago kostatzen zait, zeren hainbeste lekutan biditu naiz, erdera hain ezberdinak erabili ditu, bai Galizi, bai Kanarietan, bai Bartzelonan edo bai Madriden bizitu nahi zenin, edo Euskal Herrian bertan, adibidez, oso erdera ezberdin egiten da Nafarroan edo Gipuzkoan. Eta hor duen, azentu guztiak nahazten ditut nola bait. Eta horrek izugarrizko lana ematen dit, egio pertsonai bat bideratzekoan, hainbeste azentu mezkla hori. Eta euskaraz ez dut zorionez, gaitz hori, euskaraz ondo moldatzen naiz. Izaten da alderantziz, ozera, rodajerako nahiago dut euskera, eta entrebiztutako adibidez nahiago dut erdera. Zertik, nik euskera horze ez dut asko erabiliz, zertik bizitzu nahi beti leku erdeldunetan. Eta hor duan, erabilera, horri ezea, praktikea, falta hori, eza hori, horrek, eta pixkertu urduri beldimanago entrebizta batean, hor duan, igual hitz bat etzaiatzen, eta ez dut fluidea de handirik, euskeraz. Erderaz, errezak emoldatzen ez, entrebiztara horregatik. Edo idazterakoan adibidez. Noiz behin kere idazten dut zehozer, eta niri errezak egiten zait idaztea erderaz euskeraz baina. Hizkuntzak dutena, eh? Oh, bai, bai. Eta, bueno, ala ere nahiko ongi, eh? Bai, bueno. Bai. Eta orduan, etorkizunerako asmoak hemen gelditzea momentuz. Bai, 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 etxea daukagu errotzen, jare nuke aldatu nahi etxezek berriro, eh? Hemen gaude, Andria eta ahizpatikiakin, zei urteko ahizpatikia daukat. Eta, bueno, Andreanekin beste bilak Galizien bizidea. Gaur etorriko die, gaur horatxaldien etorriko die, zertik zinemara pelikula ikustea eta larumaten klausurara jateko Donostiara. Baina, bueno, txikienakin eta Andriakin bizitzea hemen errotzen eta ja ez nuke aldatu nahi etxez berriro, eh? Guen dela lau urte torren ditzen Galizatik, mudantzi zugarri egin genuen, elemizi larraunea torri ginen, astitzen, bizitzu nahiz, eta martxua eskero, aurtengo martxotik honea, errotzen. Eta errotzen etxea gustatzen zeku pilo bat, etxe edarra da, eta hor txek edutu nahi duke ja, nire guzti guztetako. Ez nuke mugitu nahi otik. Ba, primeran, bihar gainera hori egun berezia? Bihar egun berezia, bai. Bihar gainera niretzako ere egun berezia zertik. Nire zenbea labek, ere, animo egitea ikusten, haber, ze kritika egiten diaten. Eurak daude txikia, bai, txikia noski oitua dago, nire euskaraz entzuten, bino, helduak ez daude oituak, aita euskaraz entzuten. Ez da, oso oituak eta gainera pelikula ikusiko dute euskaraz. Eta, bueno, haber zer iruditzen zaien. Baina guztiak euskaldunak dira? Gaileguak, guztiak, iruak dira gaileguak. Ah, bale, bale. Dira gaileguak. Bino, bi zarrenak, bueno, zarrenak, amabos eta malo urte dituzte, horiek bizi dira beren amakin Ourensen Galizan. Eta ninako txikiarekin, bigarren Andriarekin, txikiarekin hemen. Bino, txikia ere anjaiua da. Honea torri ginen ean, zeuskan hiru urte egin berriak. Eta guen ingoitu zazpi urrian, atorren ingoitian ingoitu zazpi. Orduan, hirua dira gaileguak, baina baitikia bai da, euskalduna da, euskeraz badaki, baina bizarrenak ez, iaiek
erdaldunak eta bueno, galegoz egiten dute. Bueno, ba, bihar orduan hori aukera bikaina aita euskeraz egiten ikusteko. Hoixe, eta bueno, pelikulan euskeraz entzutea eta eta disfrutatzeko azkenean. Ba, bai. Eta oraindik hori, zinemaldia martxan da, oraindik? Bai, hogeita behatzean, larun batean ja, sesio klausura. Horregatik oraina ez da estrenatzen Donostian, hogeita hamar arte. Zerti, sala guztia daude okupatu da zinemaldiakin. Osea, provintzin bai, Gipuzkun, esanatzea hainbeste herrietan eta hemen bezala bihar esanatuko da. Baina Donostia, Donostia hirian, hogeita marrian. Eta ja, bihartik aurrea, ja, goixe, pues, Barcelona, Madrid, Galizan ere bai, bueno, munduan zehar hasiko da bere ibilbidea. Golem zinenetan. Esena mundiala, bai, golem da, distributzalia bezala ere, behar distributzen du. Mundu oso bako. Ba... Eta zer hilo adie, goleneko bako, oso zer hilo adie. Bai, esperientzia ona. Bai, esperientzia ona. Golenek eramatea pelikula zure pelikula eta garantia bat. Oso bai, ondo zaintzen dute pelikulak eta kampaina politiak itxe dituzte, prentsa eta ondo mugitzen den distribuidora da. Zaintzen dute guztia. Bai, bai. Ba, ba, primeran, bihar oreina Golem zinemetan. Hoixe, joan, azkar. Ezan behar da gauz bat, pena ematen du, behin igualtzen egin Tasio garaian, ez? Tasio intzuen, pelikula hondi intzuen, ahoska, ahoska. Jendea, hi, hau jo, jumarrezu pelikula ikustea, jumarrezu pelikula ikustea. Bino gaur egun, ez dute demorarik ematen ahos, ahosko lan hori egiteko. Zertik, lehenengo arrankian, pelikula, albide, bihar esenatzen da pelikula. Bihar, larun bat eta igandean, ez pau, kriston tope egiten, takila arzo ez pau egiten, zeure eski datoren ostiralean, ken ningu dute pelikula. Hori zetea, hasten denien pelikula, ez badu alako igokada bat izaten, ostiralean zeure eski, ken ningu dute. Eta hor duan ez du, ahoska, ahosko lan hori egiten ustean, lehen bai, lehen baten zen aukerari, gaur egun ez dute, aukera hori egiten, eta pena da. Zerti, pelikula hauek ahoz egiten dien pelikula izatea. Orduan pentsatzen horretik izaten dut, aprobetsatu aste buru hau, ona izango litzekela, salak betetzeko. Eta ikus dezatela, bueno, hor bada hola. Zerti, jende horrekio, itzegin godu pelikulaz. Bai. Estazio, hau batzen, estazio ikustea juntzen jendia, nire saletan eta behakin itzegin, errotzen bertan, errotzen bertan esan diarte. Nobio zienian, juntziela zinea. Eta geho, igual hogei tamar, berroi urte ondoren, zinea jungabe. Eta tasio ikustea juntzien. Olako jende pili ikusienik. Eta hori izan zen ahoz egin. Horregatik, juntzien, zinea, besteletzea jungo. Hau bera pasado desapercibido. Azkenean edo zein produktu ona, ez, horrela, ba, gomendazioen bidez, ez? Ba, hoi da. Ikusi behar duzu pelikula, bera, guaz geha zinea juten nire izkuten da. Jumun pelikula ikustea, eta gero zagota. Boa juten zer, nire juten ezo zinearri zera, eta ezagutzen diatea, eta zio gaitik. Zeur eski ez dira ez dute beste pelikula ikusi. Igual, telegizioan bai, minio, ez, zinea, zer sala bat egin joan. Eta, horregatik ez dut, importantea dela lehenko azte buru hau, atorpe mugitzea. Bai, horrela funtzionatzen duelako orain orduan. Bai, gaur egun tristea da, baina ez dute auker hori ematen. Bere alak entzen dituzte pelikula zaletatik, produktu amerikanu dituko bat sartzeko. Ba, orduan bai, aretoak betetzea, bihartik aurrera. Hori da. Eta animatzen zaituzte guemendik, ez? Bai, ondo. Zue, ikusi eta gero hitzekin dugu, abe, zehiru ditu zaitzen. Abe, erdik esan dugu, esageratua den, eta itxiki gaten izan. Primeran, itxura ona dauka. Bai, benetan pelikula, nik lehenengo aldiz ikusi nuen, pase privatu batean, nola ekiporako eta horrela. Eta gustatu zidan pelikula, baina aste artean ikusi nuenean kabian, pasean, domestiko zine baldiko pasean, asko zeak egin ikusten zidan. Eta nola bugatu nuen, azkeneko minutuak, negarrez. Hain beste unkitu nindun barneak mugitu zidan, negarrez bugatu nuen pelikula. Pentsatu, lehenengo aldean, hotzago,
Zaki, gaina aktoreak oitura txar bat ere badugu, ez? Lehenengo aldiz ikuste dugun ean gure burua ikustea juten geha, yeah, gehen bat, ez pelikula ikustea. Haber, nola nahi duten planoa, ondo erabakitu dut ere, egitza hau ondo ezagutean, ez da, gure burua ikustea juten geha bat, haien egolatra geha, eta horrek izango da ermio. Bino, bigarren aldiz ikusten nuenean, eta zetizut, azkeneko momentuak, bino izin jagoen, eta ben, horrorazt. Maria neukan ondu, eta harritxu dut gara gertu zan bia ere, harritxu eta bine patxi. Tu ya estás curado esto. No, no estoy curado. Las emociones emocionan. Eta gara da. Bai, ba hor, ona delaren froga, azkenean. Bai, bai. Ze bizi izan duzu, bueno, ez da berdina zure estena grabatzea eta gero ba, dena osoa ikustea, ez? Ez da berdina, ez. Ez da berdina, bino, sumatzean egoenik, ez dakit, beti sentsazio honekin, beti izaten dut rodaje gehienetan, egun pare bat txarrak, bi hiru egun txarrak izaten ditut. Pelikula honetan ez dut egun txarrik izan. Eta egunero bukatzen nuenean lana, beti sentsazio honekin joten nintzen etxea. Sentsazio honekin. Eta, bueno, eta sentsazio horiek denbora pasala, handitu itxeie. Zerte, ja ez da, bihar ikusiko dut irukaren aldiz. Seguroski, gauz gehiago ikusiko ditut. Seguroski. Eta handitu ingo da, gehiago. Bai, nire barnea. Sigur nahi zorretaz. Ez keda pelikula bat, osea, sensibilitatea izugarri gine egindako pelikula da. Adibidez, bada hor beste neskaba pertsonaia, ere dana, bertako dana pertsonaia, gaztea, eta arek, etorkina, etortzen di horre, eta are bere beste alde hori dutzi nahi du, eta alde ino nahi du, berdin zaio nahi du, alde ino nahi du, horrek, badu bere mundu partikularra ere. Ezke pertsonei bakoitza mundu partikularra. Eta horrekin identifikaturi sentitxeuko da jendean hitz, asko, seguru, seguru, seguru. Oso lan dutak. Bai, bai. Sensibilitate asko egin dako pelikula da. Adibidez, bauka sexo sekuentzi bat edo, eskatu horrekin. Eta alderantz, ez da beste pelikuleta beti, el placer, como que gizonak hartzen du plazerra, ez? Harrak hartzen du plazerra. Bina hemen ez, hemen harrak emiai plazerra ematen dio. Aldaketa hori, ze, sensibilitate berezia behar du, hori horako izena bat egiteko. Adibidez. Eta horako sensibilitatekin dago plano bakoitza. Egine. Bai. Beno, zuzeneko gauzak badakizu. Bai. Lehen gertatu zaigu ere, bai. Leku txarrian uzi dut nik motxila eta nire telefonoa zakarra da hori. Beno, ba... Barkatu dezatela ikusleek, barkatuko dute hori. Bai. Erakos pintxiki hori. Bueno, ba, agian horrela utziko dugu, agian norbaitek duzulako hor, ba, ez dakit, kontaktatzeko nahian. Bueno. Eta bihar zuk deskribatu duzun guztia, ba, ikusiko dugu. Bai. Biak gainea, bueno, jendea juten den jendea ere, aukere izango du, galderatxo egiteko, eta hori, zerti aurkezpen bat ingo dugu hasieran, eta gero bukatzen denean, zorrezaldi txiki bat zabalduko dugu, zera, jendea zer galtrai badu edo, animo geha zuzendaria, eta laula dere ongo da, eta nire ongo naiz, eta norbait gehiotoriko den, gutxinez iruruk animo geha. Ba, mi esker patxi etortzea gatik, gurekin tartetxo hau egoteagatik. Mila, esker zuei, aukere emateagatik. Eta ikusiko dugu elkar beste batetan. Horixe, ala behar. Gero arte. Gero arte, aio.